dakit sekula dantza egin dezun frontoi batean. Ke ba, eta ni gaina pentsatzen den munduko lehenengo dantzaria naiz frontoin batean horrela dantza egiten. Bai, ez? Bai. Ez dakit lurra igual ez da egokiena. Hombre, ba, horretik aukeratu genuen zati hau, punta gabe dagoelako, puntakin etorri nintzen egun baten eta arriskutsua zen. Gaina harrila da eta irrista egiten du eta zanoan hobeto zeuru izan, eta baina pila bat ilusioakin etorri goea eta horrelako gau bat oso berezia da. Egia zan, ez da erraiz esango, zu egokitzia dakasun egutegiekin, zu mailan euteko. Bai, baina gaina oso ondo erori izan eguna eta, bueno, ba, zoragarri. Eta pentsatzen dut, kriston ilusioa. Ba, pila bat, zumaiko jende guztia, familia, lagunak, ba, bizitzan egiten zuzu gauza horrelako berezi batzuk dira, ez? Horietako bat, ez? Horietako bat, bai, betirako. Eskerrik asko. Zuei, mila esker.